ezin nuen zuekin denbora igaro, haiek irabazitako denbora. Orain bai naizela ospatzeko gai, orain bai naizela. Orain bai naizela ospatzeko gai, ospatzeko zehozer, egongo bada. Indarkeria jasaten duten emakumei arreta integrala emateko zentro bat zabaldu du Arabako Foru Aldundiak. Krisi eta larrialdi egoeretan hartatuko ditu Andreak egunean 24 orduz eta urtean 375 egunez presentzialki telefonoz zein online. Apirilaren 19tik dago martxan Tximeletak zentroa Gasteizko erdigunean, baina ez dute zehaztu non dagoen zehazki erabiltzaileen konfidentzialtasuna bermatze aldera. Sexu bortizkeria nozitu duten emakumei eta haien gertukoei arreta integrala emateko ireki dute gunea eta biktimen lehen goratze psikologikoa sustatuko du laguntza sozial eta juridikorako tresnak haien esku jarrita. Zentro honekin lortu nahi dugula da batetik, sexu indarkeria pairatzen duten emakumei arreta egokia ematea, arreta askarra eta eraginkorra, eta bestetik ere, orain indarrean dagoen sexu kultura hori eraldatzea, kontuan izan da sexu kultura horrek giza eskubideen urraketa eta indarkeria ekartzen duela, ez? Donostiako udalak datorren astean onartuko ditu 2024-2029 aldirako mugikortasun plana eta emisio gutxiko eremuaren behin betiko proiektua. Orduan hasiko dira hori arautuko duen ordenantza tramitatzen. Beraz, Donostiako udalaren asmoa zera da hiriaren erdialdeak 2025ko urtarrilaren batean bihurtzea emisio gutxiko eremu. Ordutik aurrera debekatuko du udalak ibilgailu motordun kutsagarrienen joan etorria eta 2028an zorroztu egingo du debekua. Olatzi Hartza mugikortasun zinegotziak eta Juantxo Marrero ekologiakoak nabarmendu dutenez, neurriaren helburuak airearen kalitatea hobetzea, emisio kutsatzaileak murriztea, herritarren osasuna babestea eta klima aldaketaren ondorioak arintzea dira besteak beste. Beharra izan da Bilboko Zazpikaleetan eraikin bat erori eta langile bat harrapatuta geratu da. Tendari kalean gertatu da istripua 24. zenbakian. Dagoeneko atera dute harrapatuta zegoen langilea. Orotara 5 langile zauritu dira ezbeharrean. BBVak erasora jo du eta erosketa eskaintza publiko bat aurkeztu du Sabadell bere ganatzeko. Kataluniako bankuak atzera bota zuen astelehenean BBVak ura erosteko egin zion eskaintza argudiatuta gutxiegizela eta nabarmen gutxiesten dituela bankua eta haren hazteko aurreikuspenak. Bizkaian egoitza duen bankuak ordea ez du amoreman nahi eta urratsa egin du argi utzita operazio hori bururaino eraman nahi duela. Gabon deizuela, Steve Albini estatubatuar musikari eta ekoizlea zendu da Chicagoko bere estudioan 71 urte zituela. Bihotzekoak jo du Albini, In Utero Nirvanaren diskoaren ekoizlea. Focused on trying to get anybody to buy a record.
Ona gaurko efemeridea, 1976ko maiatzaren 9 Ulrich Meinhof hilik aurkitu zuten Alemania. Bin Ulrike Meinhof. Munduaren amaiera, kabareta zen niria. Ni naiz, ni nintzen, ni izango naiz, dio iraultzak. Gertatu zen behin batean, ta berriz gertatuko da. Andreas Bayer, Gudrun Ensling, Jan-Kan Raspe. Ongi etorri gaueko albistegira. Araban hasiko gara. Sexu indarkeriaren biktimentzako zentro bat zabaldu dute Araban. Gorka Hurtaran gizarte politiketarako diputatuak eta Maika Diez Bermejo esku hartze sozialeko zuzendariorde teknikoak eman dituzte zentro berriaren xehetasunak. Mikel Klaber. Sexu indarkeriaren biktimak izan diren emakumeak modu integralean hartatzeko zentroaren ateak ireki ditu Arabako Foru Aldundiak. Apirilaren 19an ireki zituen ateak eta egun hauetan hainbat izan dira hartatu dituen emakumeak. Modu integralean laguntza emango zaie, bai aholkularitza juridikoa zein psikosoziala edo psikologikoa, zein bestelako informazioa eta aholkularitza emanez. Sexu indarkeriaren biktima izan diren emakumeak modu integralean hartatuko dituen zentroa aurkeztu du Arabako Foru Aldundiak. Urgentziazko zein epe ertain eta luzerako arreta eskainiko du. Laguntza psikologikoa, juridikoa, aholkularitza eta orientazioa emanez besteak beste. Zentro honekin lortu nahi dugula da batetik, sexu indarkeria pairatzen duten emakumei arreta egokia ematea, arreta askarra eta eraginkorra, eta bestetik ere, orain indarrean dagoen sexu kultura hori eraldatzea, kontuan izan da sexu kultura horrek giza eskubideen urraketa eta indarkeria ekartzen duela, ez? Ikuspuntu feminista eta ahalduntzaile batetik emandako arreta izango da. Urte osoan zehar eguneko 24 orduetan eskainiko dena 650 80 80 telefono zenbakian. Ertzaintza, Osakidetza edota emakunderekin elkarlanean egongo dira zentroaren langileak. Biktimak modu integral batean hartatu ahal izateko. Esan dezakegu Araban ja badugula indarrean sexu indarkeria pairatu duten emakumei arreta zentroa, arreta zentro hori integrala izango dela, indarkeriako egoera bizi izan duten emakumei gaur egun edo iraganean trauma berreskuratzen eta gizarte erreparazioa ematen lagunduko diela. Beste alde batetik ere arreta emateaz gain ere eraldaketa bat sortu nahi dugu gure gizartean, kontuan izan da orain indarrean dagoen sexu kultura hori diskriminatzailea dela. Tximeletak zentroa biktimen babesleku izatea da ekimenaren helburua. Hauen testigantzan sinestea irizpide nagusia duelarik. Edozein motatako sexu indarkeriaren biktimak izan diren 18 urtetik gorako emakumeei, zein adingabe emantzipatuei zuzendutako zerbitzua da hau. Apirilaren 19an ireki izenetik, hainbat emakume hartatu ditu zentroak dagoeneko. 2023an 92 izan ziren Araban sexu indarkeriarekin loturiko salaketaren bat jarri zuten emakumeak. Horrekin batera, 109 emakume hartatu zituen Hegoak erakundeak, baita biktimen 55 gertuko pertsona ere. Ekonomian Sabadell akziodunei zuzenean erosteko eskaintza egin du BBVak.
Eusko Legebiltzarrerako bozak igarota eta instituzio ura martxan jarri bitarte alderdiak hasi dira Europako Parlamenturako hauteskundei ere erreparatzen. Aste hasieran argitaratu ziren zerrendak Espainiako aldizkari ofizialean eta gaur Europaren egunaren harira hitza hartu dute horietan ageri direnek. Bakea eta antimilitarismoa. Europar eliteak gerra danborrak jotzen hasiak diren honetan, bakea da gure mezua. Nazioa gara eta bere etorkizuna libreki erabaki nahi duen herri bat, eta hori erakutsi beharra dago Europan, aliatuak eginez eta konplizitateak bilatuz. Hauteskunde hauetan, lehen izan ez ditugun arriskuak dauzkagu. Populismoaren eta Europaren kontra dauden indarrak hortze daude, eta atzera pausoak emoteko benetako arriskua dago. Politika gaietan segiz, EH Bilduk errekurtsoa jarriko du bidegi auziko lehenbiziko kereila artxibatzeko erabakiaren aurka. Koalizio Subiranistak azaldu du peritu txosten inpartzial bat aurkeztu gabe ezin dela kasua itxi. Gasteizen hiri antolamenduko plan orokorrerako akordioa adostu dute Udal Gobernuak eta Elkarrekin Podemosek. Mikel Klaber. Gasteizek hirigintza antolamendurako plan orokor berria izango du Udal Gobernua eta Elkarrekin Podemosen arteko akordioari esker. Hurrengo hamarkadetan hiriaren hazkundea arautuko duen dokumentua da hau. Adostutako neurrien artean, hegoaldean erronda berririk ez eraikitzea, 24.000 etxebizitza berri baino gehiago sortzea, edota enpresa handien hazkundea bermatzea. Gasteizko Udal Gobernuak Elkarrekin Podemosekin akordioa adostu du hirigintza antolamenduko plan orokor berria aurrera eraman ahal izateko. Hurrengo hamarkadetan Gasteizko hazkundea bideratuko duen dokumentua gehiengoaren onarpena jasoko du oraindik gainditzeke dituen bi faseetan. Behin betiko onarpena jaso beharko du orain, ondoren 2025ko udan berretsi ahal izateko. Dagoeneko lurzoru urbanizagarriak direnak baino ez dira kontuan hartuko, hiri eremu berririk kontsumitu gabe. Plan orokor berriak hiri trinkoagoa, jasangarriagoa eta lehiakorragoa eraikitzeko aukera emango digu. Lurzoru gehiago kontsumitzen ez duen eta landa ingurunea errespetatzen duen hiria. Auzo berrietan 24.000 etxebizitza berri baino gehiago eraikitzea aurre ikusten du planak.
Honekin batera, eraikinen birgaitzea indartzea eta B solairu batzuetan etxebizitzak egokitzea baimentzea ere aurreikusten du. Eremu industrialei dagokionez, gamarra eta betoinoko zenbait lurzoru berreskuratuko dira, bertan proiektu berriak eraiki ahal izateko, eta Mercedes edo Michelin bezalako enpresen hazkundea bermatuko du plan berriak ere. Mercedes eta Michelinen eta beste enpresa batzuek handitzeak bermatzen ditugu eta gainera lurzoru gehiago lortuko dugu industrialde zaharrak berrituz. Hegoaldean errepide edota eraikuntza berririk ez egitearen konpromisoa zehazteta ere. Hala nola, etxebizitza turistikoak lehenengo solairuetara mugatzen dira eta nekazaritza lurrak babesteko neurriak ere aurreikusten dira hirigintza antolamenduko plan orokor berriarekin. Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak lanbide heziketako 64.105 plaza eskainiko ditu datorren ikasturtean, aurtengoan baino 5.780 gehiago. Lan munduan sektore zehatztan dagoen profesional eskaseari erantzuteko hasi du Eusko Jaurlaritzak eskaintza. Hogeita 16.000 plazatik gora izango dituztela gure ikasleek hautatzeko momentuen aukeratzeko momentuan. Asko ditugulako eskaintzan, baina nolabait eskaintza hori guztiz egokitua dago gaur egungo okupazio behar izanetara. Hau da, sektore batzuetan okupazio behar handiagoak daude eta planifikazioa iterak orduan eta eskaintza martxan jartzerak orduan hori nolabait kontutan okiten da. Eta kasu askotan enplegagarritasun datuak itxialak dira eta aprobetxatzea baino ez dago aukera. Ikerketa arkeologikorako laborategi bilakatuko da aurki Bilboko Begoñako Basilika uste baita lurpean Burdin Aroko herrixka indigena baten aztarnak daudela. Hiribilduaren lehenengo populazioko gunea litzateke. Con mucho afecto y con mucha emoción estamos entusiasmados con lo que empezamos hoy. Estamos buscando las raíces más profundas de nuestra fe cristiana en el territorio y estamos buscando los orígenes más antiguos del poblamiento como comunidad. Euskal Herrian ikasleek Palestinaren alde eginiko kanpaldietara egingo dugu salto. Donostiako eta Iruñako kanpaldietan izan da Maika Telebista. Hego Euskal Herriko Unibertsitate Publikoko ikasleek Palestinaren aldeko kanpaldia ostiralera arte luzatzea erabaki dute momentuz Israel Palestinan egiten ari den genozidioa salatzeaz gain Palestinarrei beraien elkartasuna adierazi nahi izan diete. Ikusita Palestinan dagoen egoera, Israelgo estatuak Palestinarren aurkako genozidio bat aurrera eramaten ari dela eta baita ere ikusita mundu mailan ematen ari dela ikasle mugimenduaren eskutik erantzun bat, bai ikasle abertzaleak
batetik iniziatiba hartuta planteatu dugu baita ere Hego Euskal Herriko unibertsitateetan akanpadak egitea. Batetik, Palestinar herriaren askatasuna aldarrikatzeko, eta bestetik, Palestinar erresistentziari eta mundu mailan mobilizatzen ari diren ikasle guztiei gure elkartasuna adierazteko. Hartu genuen atzo erabakia luzatzeko, batetik, jendearen harrera eta borondatea nahiko egokia izan delako, eta bestetik ikusten dugulako sarraskia egunerokotasunean gertatzen ari den gauza bat dela, eta beraz egunerokoan erantzun behar diogula, adibidez beste herenegun Rafa bombardeatu zuen Israelek, bertan egondan 1.000.000 palestinar errefusiatu. Testuinguru honetan kanpaldia ostiralera arte luzatzea erabaki dute, eta aldi berean EHUri Israelgo estatuarekin dituen harreman guztiak etetea exigitu diote. Duela ja denbora bat EHUri exigitu izan zaiola harremanak etetea, eta haren erantzuna ez da inolaz izan benetan harreman horiek etetea, baizik eta hori exigitzen ari ziren ikasle antolatuak kriminalizatzea, eta egiten sektore desberdinetatik egiten ziren aldarrikapenei entzungor egin die EHU, eta errealki ez ditu benetan harremanak eten. Palestina aske izan arte borrokan jarraituko dutela adierazi dute. Ikasle abertzaleak antolatutako kanpaldiekin bat egin dute besteak beste LAP eta Estela sindikatuek, Erne Gazte antolakundeak eta Ikame ikasle mugimenduak. Ikasle abertzaleek Nafarroako Unibertsitate Publikoaren Arrosadiako kampuseko gelategiaren aurrean jarritako kanpamentua 21 dendek osatuta ostiralera arte iraunen du. Gaur goizean izandako asanblada baten ostean. Astelenean hasi ziren Hego Euskal Herriko Unibertsitate ezberdinetan dendak muntatzen Israelen genozidioa salatzeko. Estatu Batuetan abian jarri zen dinamika hartu dute jatorri, 21 ikasle inguru bildu diren arte. Aimar Berruetek ikasle abertzaletik hartutako erabakiaren arrazoiak azaldu ditu. Eta, Estatu Batuetan hasi zen, eta ikusi genuen Europara ere atu zela, baita Estatu Batuetan milaka atxilotu egon zirela, edo errepresio handi bat jasan zutela, eta orduan pentsatu genuen guk Hego Euskal Herrian ere hartu behar genuela lekukoa, eta dinamika aurrera eraman behar genuela, bai Palestina resistentzia babesteko, eta baita egon diren atxilotu eta gertatu diren errepresio guzti hoiei, hoien kontra bapesa emateko. Kanpaldia girotzeko besteak beste tailerrak, kirol lehiaketa, musika eta Imanol Satrustegi historialari eta Nupeko irakasleak emandako hitzaldia izan dituzte. Gure helburu berdinekin, orduan erabaki dugu ez genula ez ginela alde ingo, baizik eta baita beraiekin batu behar ginela ere, eta hori ez zela momentua orain joateko, ze orain bada justo momentuan on jendeak kontzientzia gehiago hartzen egiten eta ekintza gehiago egiten diren, orduan ez du zentzurik. Nupek baliabide asko eman dizkie bertan ondo egoteko. Babes handia eman diete moduren batean ikasle hauek laguntzeko. Beraz, ostiralera arte geldituko direnez, ohiko egitaraua jarraitzeaz gain, Palestinaren dokumental bat proiektatzea aurre ikusten dute. Mundu osoko ikasleak Palestinaren alde antolatzen ari diren protestetara batu da Ikama ikasle mugimendua. Hego Euskal Herriko 4 kampusetan egindako kanpaldiekin bat egin ostean jauzia egiteko garaia dela iritzi diote. Ezinbestekotzat jotzen dugu hilabeteetan zehar eta bereiziki astelehenetik hona abiatutako protesta ekimenei jarraipena eman eta beste pausu bat ematea. Horregaitik hurrengo astelehenean maiatzak 13 eguerdiko 11etan paroak deituko ditugu Hego Euskal Herriko ikastetxe guztietan. Honekin batera, eguerdiko 12etan mobilizazioak egingo ditugu eskualde buruetan, zein hiriburuetan. Eta dei egiten diogu hezkuntza komunitatearen osotasunari zein herritar orori hauekin bat egitera.
Duela aste batzuk iritsi zen Aita Mariontzia Euskal Herrira. Azken egunotan Getariako portuan izan da eta datozen egunotan Pasaian izango da 3. nazioarteko itsas festivalean. Itsasontzian izan eta proiektua ezagutzeko aukera izan du Hamaika Telebistak. Hilabete inguru da Aita Mari itsasontzia Mediterraneko ur handiak atzean utzi eta Bilboko itsasadarrean gora Bilboko Itsas Museoaren parean porturatu zela. Harrera beroa egin zioten herritarrek ontziari. Orduz geroztik hainbat izan dira barkua bisitatu dutenak. Leire Motrikok egin dio harrera Hamaika Telebistari. Aita Mariren komunikazio arduraduna da bera. Aita Mari barkua baino bere misioa da, ez? Ez da arrantzontzi normala, hau pertsonak erreskatateko arrantzatzeko ontzia esan leike. Eta da gure ahalegin eta gogoen ondorio bat, ez? Azkenien junta ginean pertsona talde bat, non gure ikuspuntua bazan Mediterranean gertatzen ari dana ez ala geratu behar, eta denboragaz lortu genuen hau errealitate bihurtzea. 2017 urtean gertatu zen hori erdialdeko Mediterraneoko egoera ikusita. Voluntarioen, elkarteen eta erakundeen zein norbanakoen finantzaketari esker, arrantza ontzia zena erreskaterako itsasontzia bihurtu zuten. Itsas salbamendu humanitarioa gobernuz kanpoko erakundea dago proiektuaren atzean eta denbora guzti honetan 12 misio eraman dituzte aurrera. Berezia izan zen, apurbet crowdfundingen bitartez finantzatutako misioa izan zen, hori da ahalegin kolektibo horren irudikapena, eta bada ondo ateratako misioa, erreskate bat egiteko lortu genuen, 43 pertsonakoe, hain beste oztopo izan dabe lortuta, orduen pozik eratu ginen, gehiago egiteko goguegaz, baina hori beti ez, beti zer gehiago edo laguntzeko gogoez geratzen za, baina oraingoan lortu dugu gure misioa aurrera ateratzea. Giza eskubideen adierazpen unibertsaleko 13. artikuluaren arabera, pertsona guztiek dute euren jaioterria uzteko eskubidea arrazoiak edozein direla ere. Hala ere, itsasoak hainbat hilotz uzten ditu bizimodu berri baten bila itsasoratzen direnen artean. Minan asko dira. Agerikoa da migratzaileek ez dutela bide segururik eskura. Horretan laguntzen du Aita Marik. Orokorrean, gure misioak 2 hilabete irauten da biez, eta gero 2 hilabeteko deskantzua da misioen artean, azkenien ez da bazkarrik itsaso irtera bat, da mentalki eta emozionalki oso kantzagarria den ekintza bat. Zeren, hasiera batetik, azten gara praktika batzuk egiten, hemen portuan, gure tripulazio eta misio bakoitzako voluntarioekin, apurbet datorrenentzako prestetan, ez? Baina ez da inoiz horretako prestetzeko baliabiderik ez da modu zehatzik, ez? Osea, gertaleiken misio batean oso aldakorra da batetik bestera. Baina, arrazten diez, aste batzuk praktikak eitzen, praktika ejerzizioak lantzekin eta lan eitzen, eta gero jazten da misioa itsasoan izango zana, baina, guretzako aurretik bazidan misio da. 2 hilabeteko misioak egiten dituzte normalean Mediterraneoko arrisku guneetan. Emozioz beteriko guneak bizi izaten dira normalean. Eta hor da, bidaia bat, non lehenengo eta behin da espektatiba asko, ez itxoiten zauz, heldu arte arrisku zonara, baina zu beti zauz goguekin, ea lagundu egin aldozun. Baina, hor tentzino bat dau, gero gertatzen da nien errezkatea da, momentu oso, esango nauke algido, baina ez da bebai tentzino horren esplosio bat. Eta gero dator berrio hori lasaitasunen, on bakizu jendie salbu dagoen, lagundu aldoi esun, eta azten da portuaren bilaketa hori. Eta porturatzean, esate hostien voluntario asko, dala purbet, postasun eta tristura nahazketa bat, ez? Postasuna ze lortu oso pertsona horrek lurreratzea salbu, baina tristura bebai zebakizu aurretik haientzat geratzen jakien bidaia luzea oraindik. Hainbat egoerek bultzatuta migranteen kopurua hazi eginda azken urteotan eta erakundeek zailtasunak besterik ez diete jartzen salbatzaileei. Dala urte batzuetatik ona gertatzen ari dana, zailtasun asko, ja ez portua lortzeko, ze portua derrigortuta da ematera, baina askotan gobernuek, Italiako gobernuak kasunetan, gertatzen jakuna da oso urruneko portuak ematen dizkigurtela. Baina urtean dan migrazio paktua beba, Europako migrazio paktua hauen zentzazio bera, ez da
politika edo estrategia bat pertsona migratzaileak laguntzeko edo haien bidea seguruago egiteko edo soluzio bat aurkitzeko estrategia da gure fronterak edo gure muraiak apurbet handitzeko, igoteko eta pertsonen etorrera zailtzeko. 53 pertsona erreskatatzetik etorri da Aita Mari Euskal Herrira, hilabete eman du Bilbon euskal jendarteari euren misioen berri ematen. Euskal gizartean gure misioa eta gertatzen ari dana sustatzea ere da apurbet gure baloren parte, ez? Gu eitxegu hemen lurrean eitxegu esatuguna educación para transformación social, dala apurbet hezkuntza edo formakuntzak edo txarlak eskaintzea gure inguruko guztiei, gugaz kontaktuan jartzen diren guztiei, ikastolak, udaletxak eta dana, apurbet gertatzen ari danaz kontzientzatzeko eta gizartea beha apurbet sentsibilizateko. Orduen, itsasontzia honek artea hori planaren parte da. Ez da bakarrik gure hitzez esate duguna edo argazkiegaz akuste duguna da fizikoki apurbet mediterraneoaren errealitate hori hona ekartzea. Eta harrera oso nahi izan dugu, beraz oso pozik. Nekez uztendu bere sorterria sustraiakan dituenak eta horren erakusle, aurtengo korrika itsaso zabalean egin zutela. Euskal Herriko ONG bat izan da, gure balorekin bat datorrena da. Askotan voluntarioekin asko erlazionatzen den gaia, zer sentsibilizazio dekien edo zelako balorek lantzen da biezan. Eta oingoan, elkiogunekane gure erizaina izan dela makina bat. Eta zaben, itsaso erdian egon dabe, korrika ospatuko dugu. Eta punta hori izan, punta zein tripulazio guztia, bideotzo bat atera genuen. Eta oso pozik, eta oso feedback ona jasota. 2 hilabeteko atsedenaldiaren ostean, dena ondo bidean, ekaina aldera abiatuko da Aita Mari misio berri batera. Berandu baino lehen euren beharrik ez egotearen esperantzarekin, herria txikota eta jarrai beza Aita Marik ameslarien bizitzak salbatzen. Igandera bitarte egongo da Aita Mari ontzia Pasaian eta igande aipatu dugula, ezin aipatu gabe utzi Herri Urrats Ipar Euskal Herriko ikastolen aldeko festa egun aparta izango da zalantzari gabe. Lasterketa herrikoi bat baino gehiago da, lasterketa askatasunera. Bizkaiko 11 gazte konpartsa eta eragile batu dira aisialdi eredu alternatibo baten alde. Ekinaldia zerba egiteko gurean dugu Garazi Alkorta, lasterka askatasunera ekinaldiaren bozeramailea. Kaixo Garazki? Kaixo. Egitara zabala ondu duzu, Bizkaiko hainbat gazte konpartsa eta eragilek aisialdi eredu alternatibo baten alde. Zer dela eta nola ardazten da gazteon aisialdia, konta eguzu? Bai, batez ere gazteon aisialdea kontsumora dago bideratuta eta aisialdi hori da kapitalismoaren baitan kokatzen den zer. Eta hortik aparte, ezin dugu ahaztu gaztelaniaz eta rolak daudela hor barne. Orduan horregatik burutu dugu ekimen hau. Eta alternatiboaz hitz egiten dugu kirolarekiko egiten dugun definizioagatik, horregatik. Aisialdi alternatiboak aipatzean, askotan jai herrikoiak eta gaztetxeak datozkit burura. Hildo beretik sortu duzu beraz ekinaldi hau, ezta?
Bai, sortu dugu ildo beretik, baina ez guztiz. Hau da, jai herrikoiak eta gaztetxeak egiten dira gaueko espazio batean eta baita ere kontsumoaren baitan. Eta gu hortik haratago joan nahi genuen. Hau da, egunean zehar nahi genuen zeo zer egin eta gainera kontsumotik aparte. Orduan horregatik egin dugu alternatiboa esan diogu horregatik ere. Kontsumo eredutik kokatu duzu egitasmo, baina hala ere Bilbon egingo da, zer dela eta arrazoi bat badu? Bai, klaro, ez da kasualitatea. Bilbo da gaur egungo gizartea irudikatu alduen kontsumoari bideratutako hiri handienetariko bat, eta horregatik nahi genuen Bilbon egin. Geroz eta komunitate hurbilagoa dago ari dela auzotzen, eta horregatik nahi genuen bideratu korrika egitera eta gainera hortik komunitate bat eraikitzera, korrikaren bitartez, karo. Proposamena, independentzia eta euskaldunen komunitatea erdigunean jarriko duen lasterketa dela diozue, zer dela eta lasterketa egitearen erabakia eta ez beste kirolen bat edo? Claro, lasterketa, aipatu dudan bezala, ez bakarrik da kirolak, korrika egitea da apur bat parte hartzaileagoa, da herrikoiagoa, era osasuntsu batean izan daiteke lehiakorra ere, eta gero baita ere solidarioa izan daiteke. Eta hildo beretik, izan da parte hartzaile esaten dugunean, izan da egitasmo bat gazteongandik sortu duguna, baina egia da herritarrentzako ere zabaldu dugula egitasmoa. Orduan hori da bebai gure parte hartzailearen definizioa. Parte hartzailea gazteak izan da ere herritar guztientza zabaldu egin duzuelako egitara guztia, ezta? Hori da. Eta Bizkaiko 11 gazte konpartsa eta eragile batu zarete proposamena hau sortu eta egiteko, nolako harremana duzue zuen artean? Claro, hau izan da lehenengoko aldia gazte konpartsak elkartzen gara, Bizkaiko gazte konpartsak elkartzen garena zer antolatzeko. Egia da orain arte ez dugula eduki harreman esturik, txandetaz aparte adibidez, orduan da esperientzia berri bat eta ari da izaten bastante prozesu polita eta egia da elkartu garenean norbanako ni ere konturatu naiz sortu alditugula gauza bastante politak. Orduan egia da izan daitekela como bide horri bat etorkizunari begira denon artean zeo zer egiteko. Baina esan dudan bezala da lehenengoko aldia, orduan goaz lehenengo lasterkarekin eta gero ja ikusiko dugu zer datorren. Saretzeko aukera izango duzu beraz gehiago ezagutu eta agian aurrerago beste zerbait ere egiteko. Azkenik ikusi dugunez urte bi daramatzazue berez hau antolatzen, bestela ere arazoak edo egon dira, ezta, bi urte hauetan? Bai, egon dira arazoak eta trabak. Gauza da hori, egitasmo guztiek dituzte bai arazo edo trabak, baina gure izan da batez ere udalarekin. Egia da pasaren urtetik daramagula udalarekin hitz egiten, eta egia da esan naiz eta udalarekin trabak egin aurrera doa egitasmoa aurten. Hala ere, egia da apur bat feditu dugula, ze nahi genuen egin egitasmoa espazio publiko alik eta gehien okupatzen. Ez bakarrik lasterketa egiteko, baizik eta egitarau guztia egiteko baskaria eta bar. Baina udalak ez digu eman baimenik. Eta horren aritik apur bat lasterketarekin lotuta eduki dugu espazio publiko horren erabilera murritzagoa udalaren gatik. Murritzagoa diozuenean, zer egiten duzu referentzia? Hau da, adibidez, korrika egiterako guneak erabili ezin dituzuela? Hori da, lasterketa berez nahi genuen egin errepideetatik, apur bat Bilbo hartzen. Orduan, azkenean izan da, espaloietatik egingo dugu ia bilbide guztia, errepideak eta ez digute utzi errepideak izten. Orduan hor ikusten genuen, esaten genuen, aburtok orain dela ez asko aipatu zuen bezala manifestazio inguruko hori, gure artean komentatzen genuen. Ikusten da zein interes dagoen, udalaren aldetik, espaloiak erabiltzeko edo errepideak erabiltzeko. Baina, guk hor egia da, naiz eta horrelako trabak eduki aurrera doa, eta kaleak, nahi dugu erakutsi gazteonak ere direla kaleak. Hala izango da ziur asko, ekinaldia sortzeko eginiko ibilbidea eta lasterketaren ondik norakoak jasota kalean ikusiko gara. Kontuan izan, dagoeneko zabalik dagoela lasterketan parte hartzeko epea hilaren 16 arte. Mila esker, Garazi Alkorta. Zuri, eskerrik asko. Arratsaldean eginiko elkarrizketa dugu entzun berri duguna eta aurrera goaz albistegiarekin. Aku Araba elkartera egingo duguren salto 1985ean sortu zen elkartea da Crohn edota ultzeradun kolitisa gaixotasunak duten pertsonak eta hauen familiak.
laguntzeko helburuarekin ikusi. Digestio aparatuaren gaixotasun kronikoak dira Crohn eta ultzeradun kolitisa. Gero eta edatuagoak dauden gaitzak dira, egunerokotasuna nabarmenki zailtzen dituztenak. Empieza la enfermedad, con dolor de tripa, dolor de estómago, vómitos, fiebre, muchas diarreas. Entonces, esas diarreas son continuas. Hombre, de principio, cuando te dicen que tienes esa enfermedad, es fastidioso asumirlo, porque dices, joder, una enfermedad para siempre. Y gracias a Dios ahora mismo pues la medicación te ayuda. Y luego tienes que ayudarte tú misma a asumirlo, entenderlo y decir, bueno, esto es lo que hay y yo tengo que hacer todo lo posible para que mi vida sea lo mejor que yo pueda. Gaixoak eta haien familiak laguntzeko helburuarekin, 1985ean Aku Araba elkartea jaio zen. Alde batetik daukagu zerbitzuak, gizarte langintza, psikologia, fisioterapia eta nutrizioa, eta bestalde batetik taldeko aktibitateak, autoayuda, fitness, txikun, eta gero, bestalde batetik informazio eta sensibilizazio ekintzak oso garrantzitsuak direlako, eta hori da gure lan garrantzitsuena. Ana Mariaren kasuan bere alaba da gaixotasuna daukana. Honi aurre egiteko laguntza aurkitu du elkartean. Y luego, pues nosotros aquí en la asociación, pues tenemos el grupo de autoayuda, que venimos todos los martes con la psicóloga y entonces hablamos de nuestros problemas, de nuestras cosas. Elkartearen jarduera hori mantendu ahal izateko, erakundeen laguntza ezinbestekoa dela azaldu dute. Hau, gero eta murritzagoa bada ere. Pero claro, que nos recorten, pues yo qué quieres que te diga, no lo veo lógico, porque cada vez hay más gastos y cada vez, desgraciadamente, hay más enfermos. Y la asociación está abierta a todo el que quiera venir y se les ayuda en lo que podemos. Porque tenemos también, pues por ejemplo, a la psicóloga hay que pagarle. Tenemos un fisio que hay que pagarle. Gaixotasuna eta elkartean egiten duten lana ikustarazteko, hainbat ekimen burutuko dituzte maiatzean zehar. Orain, San Prudentzio Fundazioan ikusgai dagoen erakusketa adibidez, Dulantzi ere bisitatuko duena. Erakusketa honen helburua da pertsonak ikustea zelako inpaktua duen gaixotasuna eta bestalde batetik nola aurre egiten dituzten konplikazio horiei. Gero jarriko dugu maiatzaren 10ean mahai informatibo bat Gasteizko General Loman kalean, eta informazioa emateko, egongo dira gaixoak eta baita ere profesionalak informazio hori emateko. Hilaren 17an jardunaldi bereziak egingo dituzte Gasteizko Europa Jauregian, mediku eta adituen presentziarekin gaixotasunari buruzko informazioa zabaltzeko. Eta maiatzaren 19an ospatuko den gaixotasunaren nazioarteko eguna dela eta Gasteizko hainbat udalerekin morez tindatuko dituzte. Morez argiztatuko dugu Gasteiz eta argazkiak bota egin dezakezue eta hori, konpartitu sare sozialetan. Kiroletan arabaragoaz izan ere argitaratu dute Mercedes-Benz martxaren 11. edizioaren data eta lekua. Olarizun izango da irailaren 15ean. Irailaren 15ean izango da BTT Mercedes-Benz mendi bizikleta martxaren 11. edizioa. Olarizuko zelaietan izango du irteera eta helmuga, eta Gasteizko mendietatik barrena abiatuko da. Helduen bi lasterketarako 600 dortsal banatuko dira, 2 modalitatez berdinetan. Batetik, martxa motza, 38 kilometroko ibilbidea eta 700 metro desnivel metatuarekin, eta bestetik ibilbide luzea daukagu, 55 kilometro osatu beharko dituzte txirrindolariek, 1500 metroko desnibela igaroz. Helduentzako ez ezik, martxa txikia egingo da aurten ere 3. 200 dortsal egongo dira eskuragarri eta 3 modalitatez berdin eskainiko dira adinaren araberakoak. 2 kilometro erdiko zirkuitu batean burutuko da martxa. 7 urtera arteko txikiek buelta bakarra egin behar izango dute. 7 eta 12 urte bitartekoek 3 buelta eta 12 eta 16 urte bitartekoek 6 buelta osatuko dituzte 15 kilometro osotara.
Hauek, gainera, Gasteizko mendietatik distantzia berdineko ibilbidea egiteko aukera izango dute ere. Izena emateko epea maiatzaren 15ean irekiko da, kirol probak webgunean. Ozenago kantu egin, gerraren aurkako abestia plazaratu dute, Joserra Senperenak jarri du abestiaren doinua eta Arkaitz Kanorena da letra. Harrapaketara, harrapakinak bagara. Nola jolaz, sendagietara, nebai herribidean bada. Ikusentzunezkoetan, ostegunero lez, Gaizka Izagirre, Pantaiak Euskarazeko kidea dugu, pantailaren beste aldean, kaixo Gaizka? Kaixo, hemen gatoz berriro plataforma digitaletan euskeraz estreinatu diren eduki nabarmenak gomendatzera. Zine Euskadiren eskutik, ostiralean zinemaretoetan Deep Sea animaziozko pelikula estreinatuko da, euskeraz bikoiztua, koizpen txinatarra da, Senxiuren historia azaltzen du, bere amak abandonatutako neska gaztea da, eta bere familiarekin itsasbidaia bat egitera joan da udako oporretan. Gau batean, itsasoak deitzen duela uste du, eta hortik luxuzko jatetxe batean amaitzen du, itsaspeko zahar batean afaltzeko. Ez dakiena zera da guztia nolabait lotuta dagoela amarekin. Animazio lana zoragarria da, oso koloretsua eta berezia, eta filmaren fotograma bakoitza zoragarria da. Familian ikusteko proposamen ederra. Netflixen aldiz, gaur bertan, Botkin izeneko telesaila estreinatu da, thriller dramatikoa da, baina umore ukituekin, podcastak bolo-bolo dauden garaiotan proposamen oso erakargaria. Irlandako herri idiliko batean girotua, 3 ezezagunen desagertze misteriotsua ikertu nahi duten podcaster talde bat du ardatz. Ikerketan sakontzen hasten direnean, uste baino istorio askoz handiagoa eta arraroagoa aurkituko dute. Filminetik aldiz, proposamen oso berezia nabarmenduko dugu, etorkizunera itzulera Back to the Future trilogia. Bueno, zer esan trilogia zoragarri honi buruz, bada orain filminen euskaraz azpidatzea ikusteko aukera izango duzuela. Robert Zemeckisek 1985ean zuzendu zuen lehen pelikula, 1989ean eta 1990ean beste 2 film egin zituzten trilogia osatuz, zinemaren historiako ezinbestekoak hirurak, nostalgia bainu hartzeko paregabea. Eta amaitzeko Primeranetik, Bilboko 30. Fant zinemaldi fantastiko dela eta Primeranek fantasiazko eta beldurrezko hainbat lan estreinatu ditu, lehenengoa ilargi guztiak, aktore protagonistak Aizea Karneros, Jose Amengoetxea eta Itziar Ituñu dira, Ilezkorren taldean sartuko den neska baten historia kontatzen du, 19. mendearen azkeneko hamarkadetan dago girotua. Gainera, Paul Urquijoren hainbat lan ere ikusgai daude. Errementariz gain, bere hainbat film labur labos, El pez plomo, Monsters do not exist, Nahara edo Dardar. Aitzol Saratxaga zinemagilaren Lanbroa ere bertan topatuko duzue. Gogoratu, asteko estreinaldi guztiak zeintzuk izan diren jakin nahi izanez gero, zernonikusi.eus webgunea daukazuela. Estreinaldiez gabiltzala, Andrea Jaurrietak zuzendutako Nina filma dugu albiste, prentsaurrekoa egin dute Iruñean. Andrea Jaurrietak zuzendu eta idatzitako Nina filma bihar zinemetara iritsiko da. Gaurko prentsaurrekoan Andrea Jaurrieta bera eta Inigo Aranburu eta Daniel Vitale aktoreak egon dira, Blas eta Gabiren paperak antzezten dituztenak. Historiak bere indarra du. Zauritutako eta odoletan dagoen emakume bat bere herrira itzultzen da 30 urteren ondoren, eskopeta batekin, 15 urte zituenean, seduzitu eta abusatu zuen gizon usatzailea harrapatzeko. Andrea Jaurrieta zuzendari iruindarraren 2. filma da hau, eta bertan oso ideia interesgarria planteatzen du. Emakume batek zergatik ezin duen azken ondorioetara arte haserrea eta mendeku egarria sentitu. Western klasikoetan bezala, baina nesketan. Andreak film hau sortzeko erreferentziak azaldu ditu.
Yo lo que he intentado es formalmente inspirarme en esas películas clásicas, en el Technicolor, el melodrama, el western, que están ahí, pero cogerlas, traerlas al presente y con esa licencia artística, ¿no? De poder meter, o sea, de tener una puesta en escena muy cuidada, de cuidar los colores, el vestuario, la fotografía, el montaje, la música, que remite todo a ese cine clásico, hablar de algo de hoy en día. Filma mundakan grabatuta dago eta errodajegunak begionez gogoratzen dituzte. Egun horietan sortutako harreman estua azpimarratu dute hirurek. Inigo Aranburuk Blas pertsonaiaren berezitasunak aipatu ditu spoilerrik egin gabe. Daniel Vitale beraldetik Iruñeko aktore gaztea da eta bere lehenengo lana izan da aktore profesional lanetan. Oso pozik agertu dira. Beraz, bihar maiatzaren 10ean filma zinema aretoetan estreinatuko da. Maletan eskopeta bat sartu eta 16 urterekin atzean utzi zuen herrira bueltatzen da Nina. Nerabe bat zela eraso sexuala egin zion gizonaren kontrako mendekua burutu nahi du. Hauxe da, Andrea Jaurrieta zuzendariak proposatutako abiapuntua Nina pelikulan. Patricia López Arnaizek hartu du Nina hezur mamitzearen ardura. Hori Nina itzultzen da bere herrira eta hori mendekua bilatu nahi du. Min oso handia egin zion gizona hil nahi du. Txehov idazle errusiarraren kaioa lanaren bertsio librea egin du Jaurrietak. Westernak maskulinitateari buruz sortutako kodeak ere irauliz. Andreak hartu du istorio hori, baino berak mendekua nahi zuen. Hor bazegoen, maitasuna irabazten zuen, ez dakit, zegoen barkamena edo. Eta Andreak nahi zuena zen mendekua. Maskulinoaren idei hori resignifikatu du. Eta emakumeak hartu du, eta emakumeak bebai mendekua bilatu aldezake. Iten duena da pertsonai femenino hau, Ninari boterea eman, empoderatu. Eta mendekua jarri bebai bere posibilitateen artean. Mendekua sufrituko duen hori, herritarren errespetua irabazi duen idazle famatua dugu. Erasotzailei buruz daukagun ohiko iruditeriarekin bat egiten ez duena. Nerabe baten agresio sexuala agertzen da, kontatzen da. Beti imaginatzen genuen edo kontatzen genuen monstro bat izango balitz bezala. Baina sisteman zerbait estrukturala denean, monstruarena ez du funtzionatzen, ze giza gorputza ez da identifikatzen horrekin, ez? Monstrua da hori egiten duena. Beraz, gainera, errealitatea ez da hori. Baina horrelako gizona aurkezterakoan realitatetik hurbilago dago, eta bebai gorputz soziala ikusi dezake zerbait estrukturala dela. Indarkeria estruktural horretan gizarteak daukan paperari buruz ere hausnartzen da pelikulan. Uste dut, oso ondo kontatzen dela nola giza gorputza mantentzen duen eta eraberean violentzia hori egiten duen bebai. Eta hori oso garrantzitsua da, ez? Pertsonaia momentu batean konturatzen da bakarrik ez dela gizon honen errua izan bere mina. Baizik eta gorputz sozialarena, ez? Isiltasuna. Errealitate krudela kontatzen da Ninan. Hori egiteko, ametsen mundutik gertu dagoen estiloa erabiliz. Bai gidoian, historioan ikusten duzu badagola estilo edo poesia antzeko bat, ez? Baina joan nintzenean arropa frogak egitera, soineko gorri bat, errasoko soineko gorri bat jarri zidaten edo hori abrigo de cuero, hori tipo Matrix, beta aurrekoak, eta ja ikusi nuen, eta zen herri batera noa norbait hiltzera, eta arropa hau jarriko dut, eta ja ikusi nuen, hemen kodigoa ez da naturalismoa, badago beste kodigo, beste lenguai eta beste poesia bat, ez. Unibertso propioa sortu du Andrea Jaurrieta zuzendariak. Lan horretan oso ondo moldatu da Patricia López Arnaiz aktorearekin.
Bueno, lagun bat niretzat, no? Asko gustatzen zait hori ze batean aurkitzen zara norbaitekin badaukazula lenguai amankomuneko lenguai bat, eta oso erraz ulertzen ginen. Badago zerbait Andrean bere imaginarioan erresonatzen nahuela niri, bai, ez? Orduan badago zerbait amankomunean, gure pertsonen artean. Orduan berarekin lan egitea oso erraz izan da, oso ondo ulertzen nuen zein zen bere ideia, eta hor egon gara biak atope. Nina, gaur egungo westerna, maiatzaren 10ean ailegatuko da Euskal Herriko zinemetara. Donostiako jazaldiari begira badugu berririk, ikusi. Donostiako jazaldia uztailaren 23tik 28ra egingo da. Gero eta gutxiago gelditzen da eta pixkanaka programazioa argitaratzen ari dira. 59 edizio beteko ditu aurten eta jazaren euskarri nagusienetako bat izatera heldu da nazioartean ere bai. 6 agertoki izango dira aurten. Trinitate Plaza, Kursal Auditorioa, Victoria Eugenia Antzokia, Santelmo Museoa, Kelergune eta Txillidaleku. Horietan guztietan eskaintza handia izango da. Bada aste honetan jazine programaren kartela argitaratu dute. 4 egunez 8 kontzertu eskainiko dituzte 4 saio bikoitzetan, uztailaren 24tik 27ra. Emanaldiak eguerdiko 12:30 hasiko dira Donostiako Victoria Eugenia Antzokian. Iragarritako izenen zerrendan jazaren eszenako izar asko daude. Jazineren edizio berri hau honako talde hauek osatzen dute. Trinidad Jiménez, Roberto Nieva, Mariola Membrives, R.S. Bass Factor, David Sánchez, Juan Saiz, Marcelo Scritch Silent Quartet eta Martin Leighton Quartet. 8 hauek batzorde profesional batek hautatu ditu aurkeztutako 949 proiekturen artean. Dagoeneko 500 sarrera baino gehiago saldu dira, baina gelditzen diren sarrerak 8 euroren truke eskuratu daitezke Donostiako 59 jazaldiaren webgunan edota Victoria Eugenia Antzokian. Edukiera 8 eta 40 eserlekukoa izango da eta kontzertu guztiak streaming bidez ere emango dira YouTubeen. Nor izango dugu gaurko musika zuzenean saioan, Koldo Otamendi? Aste honetako musika zuzenean telebista saioan H egitasmoa ezagutzeko aukera izango duzue. Horretarako, oreretan izan gara Idoi Hernandez musikagilearekin bat eginez. Izan ere, Idoi Hernandez pianojole eta konpositorea ezkutatzen da izen honen atzean. 2017 urte inguruan abiatu zuen Idoi Hernandezek bere egitasmoa, H. Disko bat kreatu zuen, debutekoa. Disko horri esker zuzenekoak etorri ziren eta pixkanaka bakarkako egitasmoa zena talde izaera hartu zuen. Horrela iritsi zen pandemia garaian Panpina Utsien dantza izeneko diskoa. Dagoeneko 4 kote, Peru, Jordana, Ilargi eta Idoiarekin. Bigarren disko honetan 4 kantu barneratu zituen, debuteko diskoarekin konparatuz pauso handi bat emanez. Lehen diskoa biluziagoa zen, pianoa zen protagonista nagusia eta apenas zegoen ahotsik. Bigarrenean berriz talde izaera nabarmena da, pianoak protagonismo handia hartzen du, baino beste musikak tresnak ere badute bere tartea. Esan daiteke, oreka bat lortu duela musika tresna eta taldekide guztien artean. H egitasmoaren musika jarduera kokatzea ez da bat ere erresa. Moldaera ezberdinetako eraginak dituzte, eta musika askea sortzen dutela esan daiteke. Hori izan daiteke agian taldea eta diskoa definitzeko modurik erresena. Inongo musika etiketarik aipatu gabe, atea zabalik utzita, norberak bere etiketak edo bere izena jartzeko. Orain arteko disku guztiak Mukuru kolektiboaren babesean kaleratu ditu Hek. Horrela kolektiboaren indar aldarrekatu nahi izan du. Musika parametro berdina dituzten musikari talde baten kolektiboa hain zuzen ere. H egitasmoaren urrengo erronka badu data zehatz bat, maiatzaren 17. Egun horretan, oreretan, Lekuona fabrikan tauleratuko dute Panpin Orkeste izeneko egitasmoa. Orain arteko musika bidea hartu eta orkestara eraman du Idoi Hernandezek. Era honetan, bakarkako egitasmoa zizena, taula gaineko kolektibotasunean bilakatuz. Idoia bera arduratuko da pianoa jotzeaz, Peru Galbetek ahotsak sartuko ditu. Jordana Otsoak bibolinak, eta Itxaso Etxebestek basuak. Heldu gara amaierara, arratsalde ona pasa.
those bombs and other ways in which they go after populations.